Erakutsi ziguten emakumeak itxura fisikoa ondo mantentzeko erosi behar zituzten gauzak zeintzuk ziren. Erakutsi ziguten garbiketarako gauzak emakumeentzat zirela eta hauek egin behar zutela lan hori. Erakutsi ziguten gauzak konpontzen zituztenak gizonak zirela. Erakutsi ziguten gizonezkoek hotza gidatzen ikasi behar zutela. Erakutsi ziguten lan batzuk soilik emakumeak egina zituztela eta beste batzuk soilik gizonek. Erakutsi ziguten emakumeak gozoagoak zirela agurek zaintzeko. Erakutsi ziguten emakumeak ezin dutela teknikoak diren lanetan lanik egin. Erakutsi ziguten opariek generoak zituztela eta generoak aldiz guk jartzen dizkiegu. Erakutsi ziguten opariak eskatzeko garaian gizartien ondo ikusita dauen hori eskatu behar ginule. Erakutsi ziguten mutientzako jostaioak eta neskentzako jostaioak zeudela, mundua apal desberdinetan banatuz. Baina aski da, guk zerbait berri erakutsiko diegu. Batzuetan ez gara kontziente eta behar bada pertsona hori ez dago benetan nahi duena eskatzen. Gizartean bere generoko pertsona batek eskatzea ondo ikusita dagoen hori baizik. Ez izan beldurrik, mutila bazara eta panpina gustuko badituzu eskatu. Neska bazara eta koitza gustuko badituzu eskatu. Jostaioa denonak dira, eta gizarte aldatu nahi badugu, has gaitezen gaizki sentitu gabe nahi dugun hori eskatzen. Baina orain rolak aldatu dezakegu, zergatik ezin dituzte emakumeek zein gizonek lan berdinak egin? Baina orain rolak aldatu dezakegu, zergatik ez dira izango gizonak emakumeak bezain gozoak agureak zaintzeko? Edo zergatik izan behar dira emakumeak gozoak soilik emakume izateagatik? Baina orain rolak aldatu dezakegu, zergatik ez dira izango emakumeak gai lan teknikoak egiteko? Edonok zaindu dezake azala. Garbiketarentzako produktuek ez daukate generoa. Emakumeak ere gauzak konpontzen dakite. Eraikitakoa deseraikitzeko garaia. Horrela izan delako beti izan digute zarri. Erantzun honek jada ez digu balio ordea. Eraikitakoa deseraikitzeko garaia heldu da. Herentzia ikusezin hori agerian usteko garaia da eta. Ikusi zarren egunerokotasunean sentitzen dugu. Zer egin behar dugun agintzen digute, nola hitz egin behar dugun, nola zaindu behar dugun, nola jantzi behar dugun, eta bar. Egunerokotasuneko ekintzetan eskutatutako patriarkatua da. Guk ez dakigula mezu horiek eman dizkigute ikusten dugun iragarki bakoitzetan, etxeetan, ikasgeletan, begiradetan. Baina ikusi dugu, hortaz, jada ez da ikusezina, eta zerbait ikusten denean aldatu egin daiteke. Ikasitakoa desikasi nahi dugu, aukeratzen ez dugun herentzia hori hautsi. Patriarkatua ikasi egiten delako, baina desikasi ere egin daiteke. Eta hortan ari gara, askeagoak, berdinagoak eta izatiarragoak izateko.